Egunon, hemen duzue Richard Oribe, paralimpiko kirolaria. 1974ko otsailaren 22an jaio zen Donostian, eta jaiotzetik garun paralisiari aurre egin behar izan dio. Eta horretarako hautatu zuen kirola, bereziki igeriketa. Hau dela eta, igeriketa izan da, eta oraindik ere da bere bizitzaren zati oso garrantzitsua. 2 segi ordu bitartean entrenatzen du egunero, Konporta Kirol Elkartean, non udan laguntzen du ere, non udan ikastaroak ematen ere laguntzen duen umeak eta gazteak igeriketaren bitartez hezitzeko. Hau ez ezik, kirolariak bere gurasoen lantegian ere laguntzen du, eta bere kirol bizitza adieraztekoa da irabazi dituen sariak direla eta. 16 domina lortu ditu Joko Paralimpikoetan, 8 urrezko, 6 iarezko eta 2 brontzesko, munduko 5 txapelketetan hartu du parte, 58 alditan gainditu ditu munduko errekorrak, eta horretaz gain, 135 domina irabazi ditu nazioarteko txapelketetan. Halaber, kirolatik aparte, zenbait sari irabazi ditu. Adibidez, Joko Garbiaren ibilbidearen saria, hiritar merezimenduaren domina, eta bar. Eta laburbilduz eta amaitzeko esan genezake Richard Oribek maite duela kirola, eta ez bakarrik igeriketa, baita atletismoa eta futbola ere.